Prefosta elkartea badizi urte bat sortu dela. Horren hatxarrin bilu zuntutzun gaztik eta ez hain gaztik sortzeko ostatu bat edo leku bat elkarte batek jamanik eta proposatzeko basabuian hen ustez mentzien gaiza sumait. Behiti alde batetik ostatik gioz eta haboz erratzen eta ez behitut nihuek ahartzen. Eta ebai, mentz behitugu behitia lekik konzertian antolatzeko adibidez edo film projekzionik edo justo algar juntatzeko nesken egun gai batez. Leku hoi duzu sahoan sortetxea eta dila hamar urte arte zuzun ebilten zen ostatu bat, trinketaekin lotuik. Eta badizu heltu bat hamar urte edo hola zerratuik dela. Eta ordin jabiekin hagemanetan sartu gintutzen. Eta ordin behizigarri kuntentzuntutzen elkarte bat ekarra hardezan eta mini bat hasdadin lanen egiten eta sahatzen eta ordin hortan hasi gintutzen dila urte bat eta oan oai gututzu ez behitugu bat jurentuik eta behita oan olan hanitz egiteko. Leku horren ukeitiak emaiten dituzu posibilitatea elkartzeko neguko neskin egun gaiez edo hola. Ez badugu bortxaz bestaik eginak edo hola, jale emaiten dizu posibilitate bat elkartzeko eta ez egoiteko etxan beha telebistan aintzinin. Azkenin ez gutuzu heltu izatea leku referente bat gaztentako. Eta jintutzu gaztik, baina ez gaialdi otat jintutzu bizpahiual edo hola. Eta ez gutuzu heltu nahi ginean ez gutuzu heltu leku referente bat bilakatzea gaztentako. Baina geho ez duzu bortxaz, ez ditugu bortxaz gazti behar honki nahi, izaiten haluzu adin otako pertsonak bai honki nahi ditugu eta alde batetik unten gitutzu bilakatu genaz. Baina beste aldetik gaztiak ez dutzu hainbeste hiantu gure gaialdietat. Prefostak nahi ginekezu bai izan atarratzeko herriko eta Sibeoko leku aktibo bat eta beste elkarteekin, beste komertzioekin, bestekin harremanetan izan nahi ginekezu. Eta hartako esiatzen dizugu ahalbezain beste lekuko ekoizpenen iabiltia. Izan da dine daietan sagar ardua lekukoek hartzea, eta jan haia ebai, eta herriko komertxantekin ebai ebiltia.